Hasiko gara gure dantzaldia. Egunon guztiei, eskerrik asko etortzeagatik gure argitxoren jaia. Gure umetxoak daude prestatutako dantzak eta antzerkia egiteko. Eta hasiko gara 5 urteko umeekin. Prestatu dute antzerki oso polita. Ikusi nahi duzue? Bale, orduan egongo gara isilen eta ikusiko dugu. Aurrera! Urteko nesketa mutilak gara eta Alicia antzerkia prestatu dugu. Zure gustokoa izatea espero dugu. Alicia eta bere parodategian ikasten ari dira. Alicia, erne egon ikasi behar duzu. Oso aspergarria da. Alicia, bapatean untxi zuli bat ikusten du. Utzi jauna, itxaron! Behandu da, noak. Alicia, untzia korrika desagertzen da. Alicia batxatu doa. Alicia!
Alicia ate txiki pa ikusten du. Oh, zer egon gara barruan? Barkatu bestaldera pasatu nahi dut. Ez osan dia Sara begira maiorretan. Alicia botila hartzen du eta edaten du. Alicia txikia bihurtzen da. Oh, zer da hau? Hartu guizte zertzeko. Alicia basoan perretxiko bat aurkitzen du eta jaten du. Hala. Gero eta txikiagoa na. Polita da, lorez beteta dago. Niri ako utatetai. Lorek ez dut hitz egiten. Bai, eta bestu ere egiten du. Entzun nahi duzu? Primeran egiten dugu. Eman eskua dantzatzeko. Udaberrian kantuzuko jaunak kuku, lehioak zabaldurik gela sartu zaitu. Hola. Olaran, olai lailia
Alicia badoa eta bidean. Hori, eragenaren gonbidatunak gaztelura jateko. Zean da bidea? Baina noraz, baina zer bilatzen duzu? Atu beran, toran bidea. Baina nora zoaz? Ez daki. Untzia handik joan zen. Untzia. Alicia nekatuta dago eta kezkatzen da. Kotxera itzuliko naiz eta ansiaz dut bilatuko. Berriro hemen? Era noa baina ez daki bidea. Hemen Ez dut inoiz ez. Non dago? hori nirekin. Bai.
jakin nahi dut. Isilik. Barkatu baina mesedez galdera batekin. Isilik egon. Galdera neuk egiten ditut. Badakizu tenisean jolasten. Bai hori ze. Orduan guazen jolastera. Kontuz maitia, mina tal duzu. Zu izan zara, maztu burua. Dena amets bai izan da. Alicia esnatu berandu da. Baina, eta untzi jauna, eta erregina? Ametsetan zaude goazen etxera. Adiós. Adiós, Popeyes. Adiós. Hemen aurrean hasiko. Eta orain izango dira txikitsuek egingo dituzten dantzaldiak. Aio prestatu dutenak. 2 urteko umeak, txikienak, eskolako txikienak hasiko dira. Eta etorriko dira musika musika dago prest desfile egiteko. Denok kantari goaz,
denok pozita alai, antxo itxi, antxo bare, guta gure lagunekin. Denok gerritik heldu, ta gorputzak mugitu, alde batera ta bestera, lekuan gelditu orain. Eskuak gora, eskuak bera, alde batera ta bestera, antxo itxi, antxo bare, guta gure lagunekin. Izterran jo, beste bat txalo, kriskitin, kraskitin, kraskitin, antxo itxi, antxo bare, guta gure lagunekin. Laran, laran, lararan, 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 lan, larara, lan, larara, lan, laran, laran, lara. Eskuak gora, eskuak bera, alde batera ta bestera, antxo itxi, antxo bare, guta gure lagunekin. Izterran jo, beste bat txalo, kriskitin, kraskitin, kraskitin, antxo itxi, antxo bare, guta gure lagunekin. Golo dindango, dindango, ela, horrela zela, horrela zela, ela jo. Ela, horrela zela, horrela zela, ela yo. Shaliwari, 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 umpa, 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 dindango, lo, golo, golo, dindango, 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 lo, golo, golo, dindango, dindango. Ela, horrela zela, horrela zela, ela yo. Ela, horrela zela, horrela zela, ela yo. Shaliwari, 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 pum. Txena, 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 Oso ondo, txapeldunak! Super ondo! Zer ondo batzatzen dugun eskola honetan! Primeran egin dute txikitsuek! Primeran! Hau artista onak! Hau artistak! Belarriokerrak mutur zikin, kurrin, kurrin. Belarriokerrak mutur zikin, kurrin, kurrin. Jatea beretzat atsegin, dena irensten du halin, kurrin, kurrin. Kurri, kurri! nora zoaz txerrikutin, kurrin, kurrin. Izatxaboro gilekafin, ipuria berriz potxolin, kurrin, kurrin.
ditzagun geure eskuak eta dantzan ez daitezen. Adi entzun ezkero aginduak esan zein herrikoak garen. Begiak gelditxita, atxamalako laka, biankako ipuntetan, hasi bilabilaka. Elkartu ditzagun geure eskuak eta dantzan az Txalo, txaloka, bai! Pastenak, txalo, txalo, txalo! aginduak esan zein herrikoak garen. Ezoak zenura, haitzikero lurrera, esku batek zahoa, kolpatu zerritmora. Elkartu ditzagun geure eskuak eta dantzan az gaitezen. Adi entzun ezkero aginduak esan zein herrikoak garen. Eskuekin kaskitik pipita da honekin, urriko porrusa da zaldarik gozoena. Oso ondo! Primeran egin duzue! Primeran artistak! Artista bikainak!
beldurrez nago basoan, hurbiltzen hasi baita, aizea, aizea, hurbiltzen hasi baita, zer da berak nahi duena, niri ostotxoa kentzea, kentzea, niri ostotxoa, putz eta putz, putz eta putz, zoaz hemendik aizearro putz, putz eta putz, putz eta putz, zoaz hemendik aizearro putz, zoaz hemendik aizearro putz. Oso ondo gure artistak! Naia Albin de Pablos. Non dago Naia? Hala! Lucía Álvarez Valero. Oso ondo Lucía. Hola, zuretzat. Isadi Arias. Oso ondo Isadi. Gero doa Maider Barrera. Oso ondo txalo. Bai. Oso ondo txalo bat. Eta gero Unaz Basagoiti. Unaz, non dago? Hurrengo da Adan Beusian. Non dago Adan? Adan? Eta oso ondo Adan zuretzat. Unaz Bayo. Oso ondo Unaz. Bebai dago Gaizka Diez. Gaizka. Oso ondo. Hurrengoa da Ane Latorre. Oso ondo Ane atera. Hala ba. Primeran. Gero dator Erik Luke. Erik. Eta geroago Jose Moreno. Hala Jose zuretzat. Ayala Ordóñez. ¡Hala, Ayala! ¡Uy! Gero Isei Sánchez. Gero daukagun Maren Sánchez. Izan Vicente. ¡Ay, Izan! June Barrios. ¡Ata, June! Eta gero Igor Capetillo. Igor! Bai. Denetxak dago. Gero Kimetz. Oso ondo Kimetz. Zuretzat. Txalo bat. Zapelduna. Primeran. Naia Fez. Naia. Aurrera polita.
Ander egiguren. Ander. Eta gero, Mirari Fernandez. Mirari, zuretzat. Ander Fernández. Ander. Lamin Güelle. Lamin. Oian Loza. ¿Dónde Oian? ¡Opa, Oian! Ekain Mateo. Ekain, non dago? Ekain ez dago, Juan da oporretara, claro, bueno. Gordeko diogu, ¿está? Se lo guardáis, vale. Ayora Moreno. Oso Ayora, zuretzat. Unat Peralta. Apa Unat. Odei Pérez, non dago Odei? Oso ondo Odei, zuretzat. Akets Robledo, apa Akets! Iria Rodríguez, non dago Iria? Gure erregina. Aizane Santa Maria, non dago Aizane? Aurrera Aizane. Eta azkena, Ibai Ñañez. Apa Ibai! En nombre de todos los niños y niñas de este curso, queremos entregar a los andereños un regalito por lo bien que se han portado con ellos. Yo, en nombre de todas las madres, os agradecemos el cariño y todo lo que habéis hecho con ellos. Entonces, Mari Carmen y Marimar, por favor. Sale bat! A ver, zer esan nahi duzue? A ver, zer esan behar da, ezta? Etorri. Ireki behar duzue, hori zer da. Irekitzeko. A ver, yo ya les he dicho que muchas gracias a todas, porque la verdad es que hemos estado muy a gusto tanto con los críos como con los padres. Uy, ze polita, zer! Hola! Eskerrik asko, oso polita da. Eta, bueno, hasieratik jartzen du gauzatik handienak txikitatik ikasten ditugula. Hemen izenak eta ume bakoitzaren argazkia gordeko ditugu polita direlako. Ikusten dut, idatzi duzuela ere. Ja, ikasi duzu ez da. Bai, eskerrik asko. Oso polita! Eskerrik asko, muchas gracias. Y bueno, aquí seguimos. Nos van a tocar con alguno más ahora, ¿no?
algún hermano o alguna hermana nos vuelven a tocar por aquí. Muchas gracias. Bueno, también queríamos tener un pequeñito detalle, la orla, para las Seychelles que han estado ayudando a Mari Carmen y a Marimar, Mecane, Mari Carmen y a Mila también, por ayudarles a los críos que están encantados con nosotros también. Eskerrik asko, oso ondo portatu zarete, oso ona zarete. Bueno, primeran, musu, eta musu. Y por último, como no, que ese también le van a echar mucho de menos, queremos tener una orla también para Ángel, porque se le ocurra con ellos, ¡buah! Lo más. ¡Osando, Ángel! Yo os voy a contar, voy a hacer como un rey, me voy a saltar el guión y os voy a contar una pequeña historia, no me va a llevar más de 2 minutos. Mi padre nació y vivió en una cueva de verdad, en una casa cueva. A los 5 años se quedó huérfano, a los 10 dejó el colegio. Yo cuando me hice un poco mayor, cuando acabé la EGB, él me preguntó, ¿qué quieres hacer, hijo? Y yo no me atreví a decirle que yo lo que quería era ser guitarrista de rock and roll. Pero probablemente es que no se lo planteé bien, porque le tenía que haber dicho, yo quiero estudiar matemáticas, quiero estudiar lenguaje, quiero estudiar sociales, quiero estudiar natura, quiero estudiar educación física, quiero estudiar poesía, porque todo eso que he dicho está dentro de la música. Es bastante probable que de aquí salgan una docena de buenos músicos, y algún futbolista mediocre. Qué ricasco. Bueno, Ángel siempre nos hace llorar porque habla desde el corazón. Ahora nosotros, en representación de todas las amachus, queremos darle un regalo a la machu que se ha ocupado de todos nosotros. Se ha ocupado de los cumpleaños, de los regalos. Pues nada, simplemente que muchas gracias, Lorea. Por favor. Es la mejor. Que nada, que lo he hecho encantada, todo por los niños, no me ha costado nada y que nada, que os vamos a echar muchísimo de menos, el colegio, los profesores, Ángel, todas los chailes, que muchas gracias, de verdad. Goizeko bederatzietan hemen gaude, musikatarian Zadereño maitia itxaroten Nazten denok barrura Hemen guruzko landopatzen dugu Bai indartzen gaitun eta ez daiun Azten ari gara bihotza bizkortuz Bueltatu etxera eta mesedez Ez pentsal nirekin lasaitu zaitez Barreak aseguratuak ditugu Tik, tik, tik Guazen duzidok eskaieretatik Denak elkartuta metalatik Trenaren tximinerik ean dario Tik, tik, tik Guazen duzidok korridoretatik Kasu egin beti andereñoari Eta ez izan favorez zainzterio Bai, arratzaldea datorkigunean Amantala erantzian Agiaz nezakizu zein gozoten
zu berriz ikustea. Kontatu nahi dudana ez da zaila, zin ondo pasatzen duen eskolan, hauze da benetan gehien gustuko. Guazen bere alako luketara, guazen entzekarri nire azkaria, ez daitu da gehiago ritzorauko. Tik, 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 guazen guztio korridoretatik, denak elkartuta mantagatik, trenaren txininerik dario. Tik, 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 guazen guztio korridoretatik, kasu egin beti handerengari, eta ez izan favorez zain zerio. Tiro a tiro, suave suavecito, horrela egiten du, polito polito, mugidu eskuak eta belauna, hau da gure ritmo gura lekazuna. Tiro a tiro, suave suavecito, horrela egiten du, polito polito, kagez ez osoan jotzen duen dena, martzan jartzen jaitu hori zoramena. Astiro, astiro. Oso ondo. Oso ondo! Oso ondo! Primeran egin duzue. Bueno, amaitu da, ez da? Bueno, honekin amaitu dugu, agurtu. Ez, bueno, agurre, eskerrik asko etortxeagatik, eta espero du, urrengo kurtsoan hemen berri gotia batzuk, gauz hauek ikuste. Bueno.